Foru Abeletzea, Astondotik Gorlizko itsasargiraino doazen bideetako batean dago. Etxalde honek, pottoka, zaldi espezie autoktonoa eta behi hazienda sustatzen ditu. Abeletzearen ondoan, fauna basatia berreskuratzeko zentroa dago. Bertan, kalteren bat jasan duten espeziak birgaitzen dira. Gorlizko Abeletzea da, Ganguren eta Sollubeko etxaldeekin batera, Aldundiko iraunkortasuna eta ingurune naturala zaintzeko departamentuak duen abeltzaintzako esperimentazio zentrua, hautaketa eta hobekuntza genetikoko programak garatzeko. Ustiategia, Pirineotar arrazaren hobekuntza kolektiborako programaren barruan dago, eta Pirineoetako haziendarentzat erreferentzia bihurtu da estatu mailan.